Kaixo, ni Libe naiz, Bihotzalai dantza taldeko dantzaria, txiki-txikitatik, eta orain dantza irakaslea ere banaiz. Kaixo, ni Egorta naiz, Bihotzalai taldearen kidea, duela 50 urte. Hasiera baten dantza ikasle, gero dantza irakasle, eta aspaldi honetan batez ere musikari ibili naiz. 1995 urtean, Bizkaiko aldizkari batean, argitaratu zuten artikulu bat, eta hor kontatzen zen, Deustun jaietan Andren aurresku bat egiten zela. Eta bereziki esaten zuen ez jai egunean bertan, eta bai hurrengoko igandean. Eta kontatzen du horren arrazoia, eta antza jai egunean Bilboko alkatea etortzen zen, makila eskuan zuela, eta deustuarrak baserretzen ziren neurri baten aginte horrekin. Eta ospakizun gutxi egiten ziren egun horretan, eta bai hurrengo astean jairik handienak egiten zituzten. Eta tartean Andren aurresku hori. Hor parte hartzen zuten, batez ere Andre eskonduak, eta biek ziren ekimena aurrera ateratzen zuten. Garai batean aurreskuak oso ugaria ziren Euskal Herrian, puntatik puntara. Badaude aldaera desberdinak, Zuberoatik hona, bakotza bere modura, eta Hemeretzigarren mendean eta lehenago bai oso ohikoak ziren jaietan eta igande askotan bai. Orduen oso mundu guztia zekien dantza hori egiten, eta berez egiten zen, prestatu gabe. Orduen denbora pasa, eta zer gertatu zen, inor zen arduratzen ospakizun hori antolatzeko, eta apurka arduradunik ez zegoenez, utzi zen hori egiteari. Eta hori izan da, aurresku gehienen desagerpenaren arrazoia. Batez ere non gorde da? Gorde da batez ere beste dantza bat egondan herrietan. Bidez Markinan, Elorrion, Durango inguruan, Jurretan, Garain. Zergatik, hor herri horietan dantza talde bat egonda betidanik bertako dantzak prestatzen. Eta bide batez aurreskua prestatzen zuten eta horiek ziren aurreskua ateratzeko arduradunak. Beste herrietan, beste dantzarik ez zegoenez, ohitura hori apurka galdu egin da. Eta hori da, putxo bat, sonkarantzaren historia. 1995 edo inguru horretan, gure lokalera etorri ziren Iñaki Irigoyen, folklorean aditu bat oso famatua, eta Jon Pertika, Beti Jara Aialai taldearen arduraduna zena. Eta animatu gintuzten aurresku bat sortzeko eta plazaratzeko. Jakinda, apamen hori zegoela, eta oso ohitura zaharra zela, eta Jonen argudioa zen, guk Begoñan egin dugu aurresku bat, eta bertan Bilboko alkateak parte hartzen du, eta oso arrakastatsua da, eta zergatik ez duzue egiten halako gauza bat. Orduen, hasi ginen pentsatzen zer egingo dugu, gu askoz gutxiago gara, talde txikia, eta gainera San Pedro Plaza ez da izango sekulan Begoña bezain jendetsua. Orduen, pentsatu behar dugu beste gauza txikiago bat. Eta orduen, guk pentsatzen baina zelako dantza izan behar da. Eta izan behar da, destuko dantza. Eta orduen, jendeak hartu behar du, beretu egin behar du. Hortarako, importantena da, partaidetza zabala eukitea. Orduen, pentsatu genuen gauza bat, mundu guztiak edo jende asko parte hartzeko. Orduen izan behar zen, dantzari ibili, aurreskulariaren eta atzeskulariaren papela egiteko, eta beste guztiak, dantzari xumeak izan da ere, parte hartzeko aukera egiten. Eta hori izan zen, nik uste dut, gure lehentasuna partaidetza zabala lortzea. Eta, alde hortatik, ondo atera da gure orduko asmoa edo proiektua. Gaur egun, Deustuko Andren aurreskua Deustuko jaietan egiten dugu. Martxoaren 19an jaieguna baldin bada, San Jose egunean egiten dugu, eta bestela hurbileko beste jaietako beste egun batean. Eta horretarako entsegu irekiak egiten ditugu, 3 entsegu izaten dira aurrezkoa baino lehen, eta bertan dantza taldekoak arduratzen gara datozen emakumeei dantza irakasteaz.
Eta egunean zer egiten dugun, kale jira batekin hasten gara, San Felicísimo hasi eta plazan bukatzen dugu, eta bertan udal korporazioarekin goaz, Deustuko alkatearekin, Aguasil birekin, Deustuko gaiteroekin eta gure txistulariekin, eta noski emakume guztiekin. Eta gero ja plazara heltzean, hor hasten da aurreskua. Plazan aurresku eta txeskularia sartzen dira plazara alkateari dantza egiteko baimen eskatzera. Ondoren euren desafio egiten dute, soka plazara sartzen da emakume guztiak plazan kokatzen dira, eta denek elkarrekin 8koa dantzatzen dute. Eta ondoren berriro aurresku eta txeskulariaren txanda heltzen da, kontrapasea dantzatzen dute, eta bitartean ikusleak ateratzen ditugu, gero gurekin dantzatzeko. Eta orduan emakumeak txandaka, bai kopuruaren arabera banaka edo binaka, dantza egiten dio bere ikusle horri. Gero sapi bat ematen zaie, Deustuko Andrean aurreskuko sapia, eta denok batera jota eta arina dantzatzen dugu eta biribilketan irteten gara. Eta gainera, Kalifornia gozotegiko txokolatina bat izaten dugu denok jateko. Eta dantzaren transmisioaren ardura nagusia Bihotzalai dantza taldeak dauka. Gure dantzariak izaten dira normalean aurresku eta txeskulariak, edortak esan duen bezala dantzari trebeak izan behar direlako, edo arituak behintzat. Eta dantza irakasteko larun batzuetan egiten ditugu entseguak eta horren arduradunak ere gu bagara. Eta, normalean bagoaz aurresku eta txeskulariaren paper hori aldatzen, gazteei ematen, oin taldean sartzen diren gazteei ematen, eta, apurka-apurka denon artean gordetzen dugun dantza da. Egun oso berezia izaten da, batez ere dantzatu behar dugunontzako eta gure taldearentzako ere. Adibidez, beti gogoratu izan dut halako emozio puntu bat batez ere aurreskulari edo txeskulari izatea tokatu zaidanean, urduritasun puntu hori, emozio puntu hori. Eta taldekoak ez diren, baina parte hartzera batozen emakumeen aldetik ere beti halako emozio bat nabaritzen da. Egun oso handia izaten da, denok parte hartzen dugu horren prestaketan. Eta Deusturentzat nik uste oso berezia dela, azkenean gure herriko dantza propioa daukagu. Herri askok, herri batzuek badaukate, baina ez denek, eta orduan hori arro egoteko modukoa da. 2019an atera genuen liburua, aurrezkoak 20 urte betetzen zituen aitzakiarekin, eta bertan hainbat artikulu daude, bai Deustu Arrone historiari buruzkoak, bai aurrezkuaren jatorriari buruzkoak, gaur egungo aurrezkuaren egitura azaltzen da, badaude partiturak, argazkiak eta parte hartu dutenen testigantzak ere. Nik esango nuke gero eta parte hartzaile gehiago ditugula, gero eta emakume gehiago animatzen direla, askotan ez gara plazan sartzen. Eta erronka bat izan daiteke egun batean plaza zabaltzearena eta denontzako espazioa lortzearena. Eta nik bai animatu nahiko nuke jende gaztea parte hartzeraz. Egia da parte hartzaile gazteak, emakume gaztea gaudela bai, baina gehienok dantza taldekoa gara. Animatu nahiko nituzke ere dantza taldekoak ez diren emakumeak parte hartzera, benetan gauza polita izaten delako eta Etorkizunera begira, nik uste dut bizirik irautea ez dela lorpen makala. Halako ekimen herrikoi baten bizitza nahiko behin-behinekoa dela jakinda. Orduen, beste alde batetik, gero eta jende gehiago ezagutzea eta oso ondo legoke. Eta ez da erronka makala be, halako eremu kaletar batean, jende asko bizi da Deustun, baina Deustua da bere logela bezala, eta ez du hemen inguruetan bizitza egiten. Orduen, ailegatu gara neurri batera, baina zergatik ez harago, ezta? Eta beste alde batetik, urteak joan ala nik ikusi dut oso garrantzitsua dela antolakuntzan erakunde bat egotearen garrantzi. Hemen gaude dantza talde bat eta horri eskerrez eginda urte hauetan aurreskua. Eta horrerantzean berdin izango da. Horretarako dantza taldean bizitza eta orokorrean dantza taldeen bizitza oso importantea da dantza tradizionalak iraun ahal izateko.